Azken agurra eman diote Jake Sabeberriri Biarritzen Santa Eugeniako eliza txiki gelditu zen ehunka eta ehunka lagun bildu baitziren eta omenaldi publikoa ere egin zioten bertako plazan. Kultura eta politika arloko aurpegi ezagun asko baita herritarrak ere bai. Arratsaldeon ikusentzuleok azken agurra izanen duzu jarraian ikusgai gure saioan, baina aktualitateari begira ere jarriko gara. Euskal Elkargoko 40 bat hautetsi elkartu dira Elgarrekin herriarentzat izeneko Euskal Elkargoko lehen talde politikoa sortzeko. Helburua besteak beste Euskal Elkargoko erabakiak deszentralizatu eta tokiko hautetsiei ahotsa ematea dela azpimarratu dute. Eta egunotan funtzio publikoko ordezkari sindikalak aukeratzeko bozketak egiten ari dira. Lab sindikatua lehendabizikotz aurkeztu da hainbat saietan, jarraian xehetasunak. Ongi etorri. Elgarrekin herriarentzat. Horrela deitzen da Euskal Elkargoaren baitan sortutako lehen talde politikoa. Iparraldeko 40 hautetsi baino gehiago osatuta, Euskal Elkargoaren funtzionamendua hobetzeko helburua du besteak beste. Haitetsi sumait gututze amini bat hor hatzamaiten dizugu eskarri herri elkargoa funtzionamentien ez dugula aski parte hartzen, ez giela sobea behatuik, eta ordian nahi dizugu kolektiboki erran hor giela, eta pres giela bai lanien aitzeko eskal herriantako, goiluraldiantako. Beharra baginuela elgarretaratzea, elgarrekin hobekiago pentsatzeko, herri elkargo honen ibil moldeari buruz, desentralizazio nahikaria baiginuen, azkarra, uste baitugu hor gauzak asko zobetzen aldirela, ba herri elkargoaren efikazitateari doakionez, baita ere jendeek eskatzen duten hurbiltasun beharrari buruz. Hain zuzen lurralden arteko oreka gehiago lortu eta tokiko hautetxien ahotsa entzunarazi nahi dute. Egunetan zerbitzu publikoak gibela idia, bizizalek geroak eta gutiago dia, aktivitate gutiago bada, eta hori badizug absolutoki horren beharra. Eta zerbitzu publikoetan ikusten dizug, trezorri eta hoik zerratzen haituz, eta Euskal Herri Elkargoan gatik ebai, zenta baionatik gaiten dia gaizak, eta ez habo mauletik odatarratzik, horre egiten dizu ebai zerbitzu publikoak galtzen tugul, eta hori damugarri da. Gure taldea ez da protestatze talde bat edo aurka edo oposizioan joango den talde bat, alderantziz, egan ezake. Zinez, proposamenak egin nahi dituen talde bagira. Iritzi ezberdinak bilduko dituenak, ez gira segurazki beti ados izango gai guziei buruz, baina uste dugu badugula gaitasuna lurraldea ezartzea ororen gainetik, gure iritzi pertsonal edo alderdieri lotua litzaiken iritziaren gainetik, lurraldea hobiki zerbitzatzeko, eta herri elkargo hau harinaguki, efikazitate gehiagorekin eta hautetxiari merezi duen leku osoa emanez funtzionatu dadin. Elgarrekin herriarentzat taldeak etiketa politikorik ez duela nabarmendu dute. Ez da etiketarik, edo etiketa hainitzak dira. Gure talde hortan badira aiotako kide batzu, badira beste alderdien kide batzu. Gehiengo zabal-zabala ez da alderdi bat ilotua. Guk hor egin nahi dugu politika pe handi batekin, gure lurraldea horren gainetik ezagiz. Ez gira alderdi baten edo pertsona baten zerbitzuko den talde bat. Zitzati ene ideiak prefosta, eta ez dutzu heltu bada taldeko berri ideiak, normala da. Mena gu herri txipietan sustut, herri kontxilietan, ez dutzu bada ideia ezberdinak, eta ez dizug etiketaik, ni nuzu presentatu etiketa batekin, horien zentakoa behar dut etiketa bat hartu, ez duzu herri txipietan hola izaten ahal. Aste honetan taldeak bere sorreraren berri ofizialki emango dio Euskal Elkargoari eta bilkura bat eskatuko dio Jan-Jone Etxegarai Euskal Elkargoko lehendakariari. Taldearen funtzionamendua diruztatzeko aurrekontu bat bozkatu beharko lukete Euskal Elkargoko hautetsiek datorren urte hasieran talde politikoa martxan jarri ahal izateko. Funtzio publikoko hauteskundeak dira abenduaren 1 zortzira dako bozkatzeko aukera eta lab sindikatutik esan dute azken urteetan zerbitzu publikoak geroz eta egoera kaskarragoan daudela. Horregatik bozkatzeko garrantzia azpimarratu dute. Gauzak ez dira hobetzera joaiten. Konturatzen gira azken urte hauetan zerbitzu publikoetan gaudela privatizazio logika batetan.
zifreetan oinarritutako politikak ere ematen dira, kolektibitateen finantzak albezain kudeatzeko biztandalde, baina langileen lan balintzen kaltetan. Zerbitzu publikoen funtsezkotasuna defendatu dute, eta karia horretara hainbat zerrenda presentatu ditu labek lehendabizikoz toki batzuetan. Tartean irakaskuntza publikoan antolaketa zentralizatua da Parisetik, baina lehen aldiz itunpekoan aurkeztuko dira. Iduritzen zitzaigun nunbaitetik astekotan, hasi behar ginela hemengo itunpeko ikastetxeekin. Noski hauen artean ikastolekin. Beraz, ikastoletako irakasle batzuk, lehen eta bigarren mailakoek, baina pribatuko irakasle batzuek ere, elkarrekilan, zerrenda batzu aurkezten dituzte, Pauen eta Bordalen, haien kajerari buruzko erabakiguneetan aurki baten ukaiteko. Osasungintzan eta batez ere ospitalea da Ipar Euskal Herriko lehen enplegatzailea, 3.000 langiletik gora, baina baita instituzioetan elkargoan esaterako 1.200 langiletik gora daude. Ospitalean, CGT da sindikatu bozkatuena, elkargoan egun CFDT. Departamentu mailan 4. tokian dago LAB sindikatua, iparraldean 3. tokian, eta zentzu horretan, tokiko erabakigune aukaiteko garrantzia azpimarratu dute. Bertako erabakiguneak sortzeak egan nahi du kontutan hartzen dela tokiko errealitatea, soziala, profesionala. Gaur egun, badakigu Ipar Euskal Herrian, badirela bizitzeko arazo berezi batzu. Hauen artean eta asko aipatzen duguna denbora hontan, da aterbetzeko arazoa, etxe bizitzaren arazoa. Pentsatzen dugu lokalki aukerak emaiten aldirela, aterabideak edo laguntzak proposatzen aldirela langileei, lurraldearen zat lan egiten dute, eta batzutan ezin dute lurraldean bizi. Ehunka eta ehunka lagun bildu ziren atzo Biarritzen Jake Sabeberriri azken agurra emateko. Biarritzeko Santa Eugenia eliza txiki geratu zen eta elizkizunaren ondotik omenaldi publikoa egin zioten bertako plazan. Abertzale historikoa euskal kulturaren sustatzaile sutsua, musika, dantza eta kantu zagurtu zuten tartean Oldarra Besbatzako kideak aritu ziren kantari, Abe Berribera urte luzez lehendakari izan baitzen. Eta urte luzez ere Biarritzeko herriko etxean hautetxe izan zen, Didier Borotra auzapez izan zen garaian. Hitza hartu zuen mezan, baita beste hainbat ordezkari politikok ere. Bertan izan ziren, Jean Etxegarai Euskal Elkargoko lehendakaria, Jean-Jacques Lasser Pirineo Atlantikotako departamentuko presidentea, Vincent Bru diputatua, Max Brisson eta Frederik Espainiak senatariak, baita Maider Arostegi egungo Biarritzeko auzapeza ere. Eta omenaldian izan ziren baita ere Antion Kurutxarri Euskararen erakunde publikoko lehendakaria, Alan Iriart hiriburuko auzapeza, Nikola Blen, EH Bairen koordinatzailea, Rufi Etxeberria sortuko kidea eta Maialen Iriarte EH Bilduko parlamentaria besteak beste. Ipar Euskal Herriko abertzaleen aitatxi gisa definitu zuten ekitaldian. Eta kultura arlotik ere jendean dana bildu zen Thierry Malandan koreografoa, Michel Bedaxagar kantaria eta Pantxoa Txegoin Euskal Kultura Erakundeko zuzendarioia ere tartean. Agur jaunak eta aurreskua Jakes Abe Berriren azken agurrean. Ikusentzuleok, omenaldi honekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte. Hautsa taktikan, uste gabean, noiz baitina den gubernai, eta horrela bizitzen gera, sortu eta sortu